Iepa lagunok eta ongi etorri beste aste bat Gamer Hauntxea telebistara, bideo-jokoen telebistara. Berri asko ditugu gaurkoa, baina has gaitezen Gamer Hauntxeari buruz hitz egiten. Gamer Hauntxeak deia egunkari ezagunean, hilabetero artikulu bat argitaratuko du, eta lehena urriaren 10ean argitaratu da. Neronek idatzia da eta bertan bideo-jokoak eta artea bateragarriak diren aztertu nahi izan dut. Hemendik gutxira gainera eskuragarri izango duzue, Gamer Hauntxeko blogean bertan edonork irakurri ahal izateko. Eta beraz, badakizue, hilabetero, egon adi ea zer idazten dugun. Sorpresa ederra eman digu Ubisoftek Far Cry Primal jokoarekin. Far Cry sagan sartuko den joko berria da, datorren urte hasieran argitaratuko dena, eta aintzinaroan kokaturik egongo da. Hortaz, mamut eta tigreak izango dira gure etxai nagusiak. Itxura ona du, nahiko interesgarria dirudi, baina argi dago ez dela izango Far Cry sagako joko garrantzitsuenetako bat. Ziurrenik ez da 3 edo 4aren maila berdinean egongo, baina zalantzari gabe joko interesgarria izango da hau. Eta beraz da egongo gara ea zer gehiago argitaratzen duten. Oraingoz trailer egun batekin utzi gaituzte, ea zer gehiago ikusten dugun datozen hilabeteetan. Badirudi Sony PlayStation Vita berri batean ari dela lanera, eta hau berri hona da zen, naiz da aurreko PlayStation Vitak ez duen arrakasta handirik izan, ondo dago jakitea, enpresa japoniarrak ez duela alde batera utzi nahi bere kontsola eramangarria, eta bertsio berrietan ari dela lanean, ziur zerbait interesgarria aurkeztuko digutela etorkizunean. PlayStationekin jarraituz ikusi dugu PlayStation Plus beraien arpidetza zerbitzuan, urrian ze joko emango dituzten, eta egia esan nahiko flojo dabil Sony hilabete honetan. Hainbat joko daude, baina garrantzitsuenak Super Meat Boy eta Broken Age dira. Ez dira joko batere txarrak eta niri asko gustatzen zaizkit pertsonalki, baina argi dago ez direla bi izenburu handi eta egia esan nahiko zarrak direnez, ez dira guztiz interesgarriak denentzat. Ez dakitea datozen hilabetetarako gemak gordetzen arituko diren, baina oraingoz behintzat ez da oso interesgarria zerbitzu honetara arpidetzea joko hauengatik bada bakarrik. Askotan jardun dugu bideo-joko honei buruz Gamer Hauntxea telebistan, baina Batman Arkham Knight berriro hartu behar dugu gaitzat. Duela gutxi irailean argitaratu zen, aktualizazio horrekin jokoa jolasgarria zen berriro eta egia esan gauza asko konpondu ziren, baina argitzegoen guztia etzegoela konponduta eta orain Warnerrek esan du urriaren 10ean aterako dela beste aktualizazio bat eta honekin batera DLC-ak gehitzea zain jokoa berriro salmentan jarriko dutela PC-en. Hau oso berri hona da Batman zaleontzat. Eta beraz, irrikitan gaude, ea aktualizazio ona den ikusteko, ziur gaude baietz, okerrago ez dute egin. Eta aste honetako berriekin bukatzeko esan genizuen, aste honetan Madrid Games Weeken izango ginela, eta hala izan da, han hainbat joku probatzeko aukera izan dugu, Battlefront, Assassin's Creed Syndicate, Dark Souls 3, Uncharted, The Nathan Drake Collection, eta beste hainbat. Eta primeran pasatzeaz gain, hainbat bideo grabatu genituen eta horren jarriko dugu nolabait egindako muntaia bat zuek ikusi ahal izateko.
analisi bat egingo dugu Inditotemen eskutik. Inditotem indie jokoi merezi duten atentzioa emateko sorturiko plataforma euskalduna da, eta aurki egongo da eskuragarri. Oraingoz jarrai gaitzazue gure sare sozialetan jokoak doan lortzeko aukera izan dezazuen gure lehiaketa eta zozketekin. Aste honetan The Stanley Parable jokoa aztertuko dugu. Hau PC-en bakarrik atera den jokoa da, eta egia esan oso joko interesgarria da, bereziki bideojokoen diseinua, nolabait esateko, hankaz gora jartzen duelako. Joko honetan Stanley izango gara, bere lanean murgildurik bizi den gizon bat. Eta egun batean bere ofizinan dagoela, alboetara begiratu eta konturatuko da ez dagoela beste inor. Bere lankideen bila aterako da orduan Stanley, eta, hainbat amaiera dituen jokoa da, eta beraz ezin dizugu ez esan, baina mekanika nagusia narratzailearena da. Oro, narratzaile bat egongo baita zer egin behar dugun esaten. Adibidez, bihate daudenean esango dugu, Stanley ezkerreko atetik sartu zen. Eta orduan gure erabakia izango da, ea narratzaileare ikasu egin edo ez. Erabaki hauek bere ondorioak izango ditu, eta narratzailearen eta Stanleyren arteko erlazioan ere eragina izango du zalantzarik gabe. Behin baino gehiagotan esango digu narratzaileak ez digula inoiz kasurik egiten eta horregatik triste dagoela, edo oso pozik dagoela askotan egiten diogulako kasu. Zalantzarik gabe oso joko bitxi, baina divertigarria da, eta asko gomendatzen dizuet bereziki dagoeneko bideojokoen munduan urte batzuk darramatza zuen hori. Duela gutxi atera da sortzaile berdinaren bigarren jokoa, The Beginner's Guide deiturikoa eta hainbat jokoetan zehar eboluzio bat ikus dezakeguna. Bigarren hau ere joko interesgarria da eta hasi naiz dagoeneko probak egiten, eta behar bada aurrerago aipatuko dugu gehiago joko honi buruz. Oraingoz, esan bezala The Stanley Parable gomendatzen dizuet, eta hau Steam plataforman dago eskuragarri. Behin baino gehiagotan egonda ofertetan, eta beraz nik itxaron egingo nuke, ea prezioa erakargarriago egiten den, printzipioz ez delako oso merkea duen iraupenarentzat. Eta honekin bai bukatu dugu Gamerantxia telebistako 6. saio hau. Datorren astean berriro izango gaituzu hemen beti bezala, gauza berriekin. Eta beraz, 7 egun barru arte lagunok.